da amezua organero gehiago, organeri espainola, azpitxin ziren, honen fabrikante. Da, organua da, elgoigarrerako ona. Elgoigarrerako da, ona nahiko, alaxe garbi. Hobi ipini leiteke, bale, baina hau, nahiko. Hau inda dago, 1895. Eta urte pasa. Eta gaina ospatzen geha, ostira laguntan, hogeita batien zan, inaugurazio. Hogeita azentan. Orduan ba, hau organo hau, da, tubo duna, hemen tubo, trompetak, barrun da, osea, tubutan, sonidu, baina kategoria hori da. Jotzeko goxua da, oso goxua da. Ergoi garen dakau, unikamente hemen falta jotzalia. Jotzalia behar da. Jotzalintzako ba, jotzalia ba. Batzuk esaten nire, ikasimea, karrera organoa, karrera piano, nik ez. Ni ikasi neban, nire kasa, niretzako hau da instrumentu bat, edo zer makiti bezala, que gero si dau, musiki dau, buru barruen, handi pasau, ditzagin jotzea. Baina, jartzen behar naiz, papela solfeua, nika iztakaten dut. Baina, afizio eki behar da, berreun astu bezala. Afizio eki behar da, eta asko baina. Afizio eki behar da, asko. Ez da berdin, alaitasunako holan, mesa baten, ero entierro baten, depende ze klase, zeremonxia da. Baina, horta gore goxotasun eki behar da. Zine jotzen man nahi ba, zizantzute melodixia eta, nahi gustatzen zait, igual entierro baten, ba. Netzako baginen, baina musiki buruneko behar da. Partituriakin hotza gelditzen da. Zeratik, jotzezu papel bat, baina ez dozu jotzen bihotzetik bizia, jotzezu papelatik. Eta horre diez bi gauzak. Netzako papelakin jotzi hotza da. Hau organoa behar da, horratziek dauz tubo batzuk, renkeatzen, beste min ikustezu, hor da tubo batzuk, okortute, hor ikusten batzuk, hor da, okortute. Karo, da ondatute, hori bai. Nik mantenitzen dut, ni izan da hor barruan, tubo zuzentzen, eta zen ni sartuta naho, zazin, nola inorez tortzez ba, zein berdet. Beste batzu zain etorri arte, haia ez ditorreko. Eta ni jarri naiz ba, pizkate hola sonidua, ni jarri naiz pizkatu batzuk zuzentzen da, bereziartua zana hoizintzen, bereziartua zana, esan duzu, bereziartua zanare, bera ibili izan konpontzen. Ez jotzen ma ere, bereziartua. Sonidua ez da aldau egin beste. Sonidua, izketu berdinen da, tu ez di aldate. Bakarrik, da, desafinazio tubo batzuk bajua dauzkat zitzartu, baina tubo berdine dauz, tubo gesti aldago. Netzako sonidu hau beti eukidu. Baina goxua, baina bentsete...
hau da topie. Oinen debenanen, haxe da topie, horra dutzago. Haxe da topie. Haxe da topie. Feliz Lodoso, men organista zien, Julian egin batea, da hilebeteen zan organistia Julian, eta beste hilebete hurrengoan, Lodoso txandakan ibilizien honeiek. Eta gero bitxe don lehel zien, ja, utzi geldio zen organista. Parrokitxe eskauzien, haber ni hartu lehiteke pizka kargo eta hemen nabil, laguntzen, bazpana. Hone bizena dauzet, fueleen tubo barruen. Tubo barruen dauzkanak, hor barruen. Eta hone ipini berdet izena, ondiokan izena ipintzek edakar. Julianena hemen dagoat ipintxea. Eta fuele gainean, eta, klaro, nik jotzen nahu mitxatien fuele gora tabere biltzen da, eta bai Felizen kuadru eta bai Julianena gora tabera biltzen diez. Baina nire konpasakin, euro jotakua lehen, eurozin organista lehen da hon, hone da bizen nahi launtzen, pizkate, fuele ondo jartzeko, eta ondioka momentuz, sekula ez da fallau fuele, ez sekula ez da fallau. Hor dago.